hemen beste energia potentziali dagokion Hamiltondarren autofuntzioak eta autobaliak aztertuko dugu. Lehenengo aurkeztuko dugu zein den daukagun energia potentziala. Energia potentziala nahiko simplea dugu, deitzen potentzial jauzia deitzen da, ze jauzi bat daukagurako. Eta energia potentziala daukagu 0 eskerrean, eta mentxe saltu bat ematen du, eta dauka balio konstantea, eta kasuetan positiboa, eskubian. Ematen duen saltuaren balioa kasu honetan V0 bezala izendatzen dugu, eta honen adierazpena era honetan adieraz dezakegu, V0 bider G-bisaren funtzioa, eta G-bisaren funtzioa da bat x 0 baino handiago denean, eta 0 x 0 baino txikiago denean. Orduan, ikusten duzuenez, denak tarteka energia potentziala hause dugu konstantea, eta konstante egiten dugu arrazoi simple batengatik, ze horri dagokion Schrödingeren ekuazioa izango dituen koefizienteak konstanteak izango direlako, eta era horretan orduan geratzen zaigun Schrödingeren ekuazioa errazago izango da ebasteko, arrazoi horrengatik. Claro, zeozer ezaugarriren bat izateko dana konstantea ezin du izan, ze dana konstantea bada hori da partikula askea izatearen berdina. Orduan aldaketak egoten dira, eta hori dela eta orduan aldaketak kasu honetan ez jarraiak izaten dira. Zein da kasu honetan dagokion adibidez indarra? Indarra naiz eta tarteka konstantea izan, indarra ez da nuloa. Eta indarra bai eskerrean eta eskubian 0 izango dala. Indarra dugu minus energia potentzialaren derivatua. Orduan, hementxe minus indarra irudikatzen badugu, horri dagokion grafikoa ze izango da. Indarra dugu minus energia potentzialaren x-eiko derivatua. Eta kasu honetan G-bisaren funtzio bat daukagu. Eta G-bisaren funtzioaren derivatua Diraken delta dugu. Beraz, kasu honetan hause dugu. Diraken deltaren proportzional minusa batekin. Beraz, hemen indarraren negatiboa irudikatzen badugu, indarra izango nuken alako gauza bat. 0, justu jatorrian izan ezik non hortxe, Diraken delta bat dugun. Beraz, nola biteko irudi bat egiteko alako gauza bat izango enuken. Zein da honi dagokion irudi klasikoa, partikula baten igiduraren irudi klasikoa? Argi eta garbi, hemen bi posibilitate diferente ikus dezakegu segun eta zein den partikularen energia. Hau da, esate baterako, partikularen energia V0 baino txikiagoa bada, lerro honekin adierazten duguna, demagun hau dala partikularen energia, orduan, kasu horretan, alde honetatik badator, eskumarantza badator partikula hori, duen energia osoa energia zinetiko izango da. Orduan, ertz honetara heltzen denean, orduan ezin da eskumara pasatu, ze hemen duen energia potentziala duen energia baino handiago dalako, orduan, kasu honetan hemen, eskubian pasatu ezkero energia zinetiko negatibo izango litzateke, eta hori ezinezkoa da. Beraz, geratzen zaigun aukera bakarra, da hemen errebotatzea, momentua aurkako batekin, eta eskerrantza bueltatzea. Hori da, izan dezakegun posibilitate bat. Bestea, energia V0 baino handiago izatea, beraz, holako irudi bat izango genuken. Kasu honetan, ze gertatzen da? Demagun eskerretik eskumarantza datorrela, energia alde honetan, energia osoa, energia zinetikoa izango genuken, eta zentru honetatik pasatzerakoan, hemen bai pasatu indaitekela eskumarantz, eta pasatuko litzateke, baina kasu honetan, bai dagoen indarra dala eta bere energia zinetikoa txikitu egiten da. Eta energia zinetikoa duen balioa justu energia osoa eta energia potentzialen diferentzia izango litzateke. Beraz, eskumarantza pasatuko litzateke, baina energia zinetiko txikiagoarekin, hau da, abiadura txikiagoarekin. Beraz, bi posibilitate ditugu, bata, aipatu dugun bezala, energia V0 baino txikiago den kasuan, eta bigarren posibilitate bat, energia V0 baino handiagoa den kasuan.
Eta kuantikoki ere, bi posibilitate horiek aztertuko ditugu, ze bi kasu horietan agertzen diren autofuntzioak eta diferenteak izango ditugulako.